garrantzitsuena. Ni ere ari jasotzailean naiz, Altxagarrietakoa eta Josepa deitzen naiz. Nik aspaldi naiz, osatu diet tranpati guztiei. Pasantealdianean gertak ziren, eta egun batean ari jasotzaileen erakustaldia zegoen. Eta espezialitate eta halako batean herriko plazan zientu ere jasotzailean eta bitxori aurkelean topo egin zuten. Aspaldiko, zer zabiltza zu hemen? Esan dakizu, bihar ari jasotzaileen erakustaldi bat egongo dela pilotalekuan. Jakin, nola ez bada, izango naiz aurkezlea eta. Zu aurkezlea ez da egia izango, anik betunak nago, urduri zanak nabil eskinatu. Baina, ez nekien zu etortzekoa zinen, Josepa etortzekoa zela bai. Menos zu lasai mutil, bera bandu indatsuagoa zara eta. Kaixo, zueken hemen, ez da da? Hauka Josepa, zer zu ere proban parte hartzeko asmoz? Bai, noski, horretan nabil. Ondo prestatzen ari naiz. Beno, banoa, badaukat zer eginik biharko forman egoteko. Aio, aio! Hau, jomeria, hau. Oso ondo prestatuta ikusten zelo, nik baino egoteko, segurazki. Beno, txorakeririk esan gabe, zu beti onena izan zara eta. Ez. Lehen ez nezen gana, endar gutxago dutu gana. Zu lasai Eusebio, zerbait bururatu zait. Zer, kontatu. Begira, inor jakin gabe, tranpa txiki bat egingo dugu. Gomazko harri bat harinari jarriko dugu. Hori zu antzaldako duzu, eta beste egiazkoa asko bizatzen duena Josepa jaso beharko dugu. Elkarken hauek demonstrarekin nahi dute. Bai, ez dakit nola jakingo dut gomazkoa zen. Begira, lasoi Eusebio, ni nagoen lekutik hurbilen dagoena Gomazko izango da. Bezaztue eta dena ondo aterako baita. Ondo, ederki, bian arte. Entzen nazitue, hau konpondu egin behar. Hau, edo. Hurrengo egunean pilotalekuan. Hala, zer da egiten duzu hain goizenean? Zuk ezan zara ari jasotzailea? Bai, noski, baina hobeto prestatzeko biroketa batzuk egitera etorri naiz. Gero arte. Lanpati zikina. Ikusiko dute. Ederki egin du logo. Beno, lanean hasi beharko dugu. Mikro
bildu zaitezte pixka bat. Ni Altxabarrietakoa naiz. Nik berriz porterikoa, porteritarra. Beno, hemen uzten zaituztet beraiekin. Joseba Tautzerio, gaur desafio. Joseba Tautzerio, enkiloan egia, ez du baino. Nesta honek deitu arrela, nertzat dago txapela. Nesta honek deitu arrela, nertzat dago txapela. Hemen erakutsiko dut indartsuena naizela. Nik Joseba baino handiagoa naiz. Bai, eta baldarragoa ere bai. Ni baina gehiago pisatzen duzu. Ja, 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 ja. Bale, nonitara zementu dira, Josepa Eusebio bezain indartsua omen da, baina hori ikusi behar da. Eusebio indartsuen